Aurretik izan dugu nahiko berriketa, jadanik bukatu da gaurko azterketa. Txintxo egon zerate jarririk arreta, ezin gehiago eskatu gustora nagota. Martxoan bertxoan eskatu nuen, bi urteko eszedentzia. Naizta gaurkoan eman didaten, kantatzeko lizentzia. Nervioz josita naizta aurretik, baneukan esperientzia. Ta bukatzeko gauzatxo bat, nahi nuke gora ipatzia. Ea ze txapelketak daukan, onelako audientzia. Tralalaralaralarai, onelako audientzia. Saio hasieratik publikoaren soa, aurrera eman araziz guztioi pausoa. Zuekin pasatu nahi nukenik osoa, momentu infinito bat guztiz gozoa. Zuekin pasatu nahi nukenik osoa, amabi hilabete dituen martxoa. Ia martxoko ekintzak, ta txapelketa ondo joan da. Horixe uste dut nik behintzat, hor zehar entzun dedan kontu bat, arz hartu ezazue aintzat. Urrengo urtean apuntauko da gabiriko talderen bat. Pertsona bati eskaini nahiak, jada ezin inatzera. Argentinara joan adata, horixe nere galera. Bederatzi bat anaiarreba, ta bera deguzarrena. Gaurko saioa elirentzako hori da nere aukera. Benidortik gaztetxera, igerin etorri gera, hainbeste txalo jodizkiguten zale. Erabilia zeuskera, zale guztiok batera, ea bertsoa luzatzen degun martxotik urtera.
Fankiari egina diogu, zegokion ez tartea, gure aldetik jarri degula jarri biharreko partea. Eta gaurkoan hemen jartzea, hau sekulako zortea. Zoragarria da hemendikan zuedenok ikustea. Zoragarria da hemendikan zuedenok ikustea. Joe, ze modu ulero puta abanera botatzeko, baina urra bota behar bet orain dana eskertzeko. Urzegai koldo eta aizpuru, Garrido ere perfecto. Julen eurrengon zuk badituzun bi potrona igotzeko. Asteko aipamentxo bat hemen, ordoak izu oierkun. Zu bezelako langile gabe, lokal hau ezin altxatu. Kuzarra lau pareta zirenta, orain dira zortzi arku. Bertan ibili dira denboran, zahar gazte jonki peku. Hogeita hamar urte pasata, poz hau ez dala gelditu, ni behintzat bertan bizi naizta, netxemon naiz sentitu. Guk geuk asmatu, guk geuk gozatu, amets fabrika den gazteleku, amets fabrika den gazteleku.